Euskal Herria eta euskaren herria. Egia da, etimologikoki Euskal Herria euskaren herria da, baina gertatzen da gaur egun Euskal Herria País Basko bezala itzultzen dugula hegoaldean. Orduan, euskalduntasunaren ze hori, izaera hori galduxia dugu, galduxia zaigu, eta alderdi horretini orain hasi naiz, ba, herri euskalduna edo nazio euskalduna erabiltzen hain zuzen ere, euskalduntasuna azpimarratu nahi izaten dudalako. Bestela, esan dudan bezala, ba, erderazko definizio nagusitzen zaigu. Eta País Baskoak badakigu zer esan nahi duen. Gero bestalde minorizazioaren zea, lehen aurrenekoan ere aipatu dudan gauza bada. Minorizazioak mila eratako ajea ditu, eta besteak beste minorizazioa gertaliteke, gertatu zaigu historiaren interpretazioan, lurraldean, kulturan, hizkuntzan eta gainerakoetan. Esan nahi dut, nazioaren minorizazioa, nazio identitatea osatzen duten sistema eta sistema horretako osagai guztiak minorizatzen ditu. Eta horregatik azpimarratzen dut, hain zuzen ere, minorizazioen prozesua. Herri edo nazio okupatu edo konkistatu baten ondorio logikoa delako. Eta beraz, minorizazio kontzeptua alderdi hortatik ez du zer ikusirik minoritarioarekin. Zeren zenbaitek nahastu egiten du. Nazio minoritarioa edo hizkuntza minoritarioa eta hizkuntza minorizatua. Edo nazio minoritarioa eta nazio minorizatua. Eta ez dira goza bera. Nazio minoritarioa izan daiteke, nazio txiki bat, kontestu zabalago baten barruan, alegia nazio handien inguruan, baina gurea ez da hori. Eta minorizazioak esan nahi duen zuzen ere, murriztu, mugatu, zapaldu, igatu eta iraungiarazi egin dutela azken batean euskaren herria, eta hori hain zuzen ere euskaren mapa historikoa ikusten dugunean argi eta garbi agertzen da hor nola gertatu den prozesu hori. Beraz, ez ditzagun nahastu minorizazio eta minoritarioa, zeren eta ideologia espainolistak hain zuzen ere hori du xede nahastea eta gure egoera minoritarioa dela adiraztea, eta ez da hori kontua baizik, eta beraiek ekarri gaitu, beraien estatuak ekarri gaitu gauden egoerara, eta hor kontradizio historikoa dago tartean.